Aktualitatearen ez dakit metafora ote den klimatologikoa. Tira, euria non nahi eta aktualitatea beste behin ere bor-bor. Aizue, bideo horretan nazioartetik ekin diezaion gaurko begirada honi izan ere, Manuxian bezalako erresistentziaren ikur edo heroien omenaldian Lepen bere ikusi dugu, baina argi Macron bertan izan da jaun eta jabe. Eskuin muturra gonbidatua izan ezarren bertan zela, Macron jaun eta jabe ikusi duzue, nazien aurkako erresistentziaren eta ikur komunisten omenaldia, eta aizue horren ondorenean, Putinen aurkako ezakit, oldarraldia ezote du iragarri Macronek, tira, honezkero mundua aldrebes dagoen honetan, ez dakigun nor den nor, honezkero, are gehiago Palestinan gertatzen ari den guztiarekin. Eskerrak, Jordanian esate baterako, norbaitek argi izpi batzuk badituen, eta honezkero goseteak jota ere badauden, gizarte masakratu horretako hiritarrak, aire bidez behintzat, zertxo bait salbatu dituzte. Aire bidezko salbamendu misioa hori beraz, eta gainontzean kirol kontuetan ezer esango dizuegu, dena prest, motorrak berotuta honezkero, Realak gau benetan berezia duelako, eguraldia ez daigu oso lagun izango den, baina gaur gauean itzordu garrantzitsua, anoetan, jotake. Kaixo dan hori, hemen gauz Xabi eta Aitor, gure lokalian, Zutagarren lokalian, jakizue asteartean gu egongo garala Reala animatzen, futbol zelaian, eta espero dugu zuek gu animatzia. Jotake irabazi arte. Astearte arte. Tira, Aitor Zabaletaren irudiare ikusi duzue, eta gaur ez da lako oroitzapenik faltako, bultzada txuri urdina, dena prest izan da, gori-gori izango delako gaur anoetan. Eta tira, Euskal Taldeen kirol aipamen hau eginda, ezue, musika kontuak ere bai, zergatik ez, laster, gertu, ateioka, honezkero, Euskal Herria, zuzenean, astera goaz. Suntsitze joera jarraitzen badu, 2-3 hamarkadetan geldituko gara euskara nagusi den lurralderik gabe. Gabon deizuela guztioi, erronka ez da makala, euskaraz bizitzeko badakizue, egunerokoan zerbitzu ez haratago, euskal ez dakit, sare sozialak, euskal pantailak, tira, asko dugu egiteke, baina honezkero badirudi atzera ere egiteko aukera badugula, honezkero langile publikoen esleipenetan ere gero eta oztopo gehiago. Justizia euskara foboa ote da, garoietan duguna ze badirudi inork ere ez duela errurik, elegiteak erabat inozenteak direla eta ez dagoela asmotxarrik soilik legea betetzea omen da helburua. Ondorioa,
Lehen Gipuzkoan gertatutakoa, orain Bizkaian 227 lanpostutan jokoan da hizkuntz irizpidea. Argi launak, datorrenak eta ez du eta itxura honik, tira. Eskerrak edo nola ere kontu honi buruz hitz egiteko, aritzeko eta oraindik ere egiteke asko dugun aurrean. Dakizuen bezala, Frantziak ez dauku azterketak euskaraz pasatzen uzten. Aurten, Kojikak azterketak euskaraz mugimendua omentzea erabaki du. Etxeparetik dei egiten dizuegu Euskal Herriko ikastetxe guztieri. Kojikako lekukoa hartzen, azterketak euskaraz aldagia ondoan eman. Horrela! Horrela! Korrika! Atera argazki bat? Eta igorri selauro betezeko kontura. Edo bestelaz, WhatsAppez. Tik-tak, tik-tok. Mingainaz, mingaina, mintzairaz, mintzaira. Argazkiarekin batera, ezagri zuen ikastetxe eta egiaren izena. Mila esker Euskal Herria! Den artean lortuko dugu! Iruñe Astitzi gabon esateko uneare heldu ze. Ez dakite korrekaren bukaera honek alako, ez dakit, une ezti bat uzten du, batez ere alako lasaitasun, ez dakit, gorantiar horretan su ematearen ideia gainera iradokiz. Asko gustatzen zaizkigu harrelako kontuak, Iruñe gabon berriz ere, esango dugu, zorionez, oraindik ere badela etorkizunik, bestak beste azterketak egiteko alako prestutasuna grina duen ikasleak ditugulako. Ipar Euskal Herrian, bestak beste euskaraz egiteko aukerarik ez dutelako, ala? Eixo, Gabon. Bai, argi geratu da bintzat gure hizkuntzan azterketak egiteko, ikasteko eskubide hori aldarrikatzen jarraitu beharra dagoela, ez da gauza berria, aspalditik datorrena da, eta gainera pisuzkoa, ez? Ze euren kasuan, iparraldeko euskaldunen kasuan, ez da bakarrik basoa edo azterketak euskaraz ez egiteko aukera izatea, baizik eta gero ja eginda, euskaraz ikasi nahi baldin badute, Baionako Unibertsitatean ez dauden ikasketak, EHU-ra jotzen dute, eta, klaro, gradu eta master askotan, edukia edo gradua euskaraz baldin bada ere, material gehiena beste hizkuntzetan da, normalean gazteleraz, ez dena euren bigarren hizkuntza. Paso honetan, akaso Ameriketako Estatu Batuetan edo Japonian errazago izango da euskaraz egitea azterketa horiek. Izan ere, euskararen lurralde horrek nazioa oso ongi definitzen du, bestak beste, eragozpenak dauden muga horiek errez marrazten direlako. Tira, beraz, lurralde osora zabaldu zegoen eskero, baten bat despistatuta edo eroso xamar bizi bazen, gauzak hizkuntz politikari dagokionean nahiko kinkalarrean ditugun garaiotan, Iruñe, Gipuzkoa, Bizkaia aipatu dugu, esleipen publikoetan, eragozpenak, baina ez dugu ahaztuko noski Nafarroako salda, izan ere, zuek bai daukazuela, tira, ahalegina egin beharra guzti hau nolabait gainditzeko, edo egunerokoan euskaraz bizi ahal izateko ahalegina egiteko, tira, Andoni Olloki egiren pasarte hau berreskuratuko dugu, ondo baderitzuzu, gaur merezi du Iruñe. Sartu. Arraroa hau beroak izatea, politikan euskarari itxi izateak, eta hor dago euskara foboa, ea izten duen hau zuloa, hábleme en cristiano en la ludoteca. Gure hizkuntza zapaltzen anemenka, eta hor dago euskara foboa, folklorea bai baina ez muñoa, lingua es tonto, habla en castellano, plaga bat dira euskara foboa, Nafarroan.
Zeinen ederra, ez da, Nafarroa oinezeko garai haiek ekarriko dizkigu gora kaso batzuri, Kristorran jaiotakoi, baina gainontzean, euskarafobia berriz badirudi modan dagoela, ez da, pixkat on fire, akaso disimulatzeko itura zuten batzuk, baina azken aldean ikusi dugu Orkoiongo alkatea, ludotekaren auzia nahiko erridikulua izan da, baina benetan gertatu da, askotan erridikulua den hori izaten da kaltegarriena, benetan gertatzen delako. Ez dakit, panorama honekin eskuduntzekin ere etzaizu festa falta, ez da? Euskarafobia, hau, errepian ere akaso aurki dezakegu, ze isuna jartzerako orduan Iruñe, foruzaingoaren zati batek euskaraz jarriko du, ez da, isun hori, baina errepidetik momentuz kenduko ez dituzuen Guardia Zibilek, ez. Akaso baten batek foruzaingoetan euskaraz egingo du, baina argi geratu dena da, bai izan gure hizkuntzarekin, ze gogoratu dezagun abesti horren bertsio ofizialak esaten duena dela lingua vasconum, lingua navarrorum, beraz, gure hizkuntzaren kontrako eraso hauek eta orain eskuduntzaren gaiarekin lotutako guztia Nafarroan eskubideen kontrako eraso bat dela. Orduan ikusi beharko dugu nola bukatzen duen. Txibite Andereak nahiko lan izango du, ikusita gainera Madrilen urak nahasi datozela, ea tira, zer gertatuko den eskuduntza horrekin, baina guk errepideko analisi hori egiteko, azken hitz batzuk eskatuko izkigu izugu, baina aurrez, tira, umore ukituarekin, baina Euskal ez dakit kosmogonia, Euskal Herriaren ez dakit ze ikusmira izan den, egunotan ikusi ditugu, zenbait artikulu edo datu, ikerketa batzuk diote, Euskaldunon ikusmolde hori aldatzen ari dela, bai estatuan, bai munduan, ez dakigu baina estatuko indar, esan dezagun segurtasun indar, edota eskuin aldera doazen indar hauek ezen nola ikusten gaituzten? ¡Hala, muy buena! Aquí estamos, a la altura de Belagua. ¡No! De Berzunce. ¡No! Ba ez, non baina? De Lonza, mi sargento. Estamos a la altura de Belonza. Lehenago ere ikusi genituen bestelakoak. De Betizú. Que no, me da igual donde estamos. Tira, humore ukituarekin, baina gauza nahiko serioa, eta besteak beste, Nafarroari dagozkion eskubiden baitakoa. Unotan badirudi hauteskunde giro honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionean Renfeko eskuduntza horiek, transferentzia zenbaitzu badirudi itxuraz oztopa hondiri gabe esku aldatuko direla, baina Guardia Zibilarena, ez dakit, errezegi ez ote zen joan aurrera eta auzietara eraman da nahiko lan, orain. Bai, beno, nahiko lan egotea baino, iruditzen zait oso interesgarria ez nola eragin dezakeen beste eskuduntza eman diren beste eskuduntzekin, ez bakarrik Nafarroarekin landutako gaietan, baizik eta ere EAEri dagokionean, ez? Aipatu genuen aurreko saioan, azkenean hemen arazoa da izan zela rege dekretua izateagatik eta ez ze dekretuen arabera bai, hori da. Eta kontua da ea zenolako eragina izan dezakeen horrek onartzen baldin bada bide hori ere atzera bota ahalko direlako Eusko Jaurlaritzak lortutako eskuduntza horiek ere. Ikusteke, Iruñek eman dizue pista, hau hasi besterik ez egin, festa galanta dugu eta akaso baten batzuk pentsatuko zuten estatua demokratizatzeko aukerari baute zen, tira, eredentzia frankistarekin, antzematen da oraindik ere ez garela. Errepublika estatal baten baitan bizi, baizik eta parlamentua bai, baina monarkiaren azpian dagoen parlamentu hori, eta gainera ikusten duzue errege dekretu bidez ere arazoak daudela. Akaso, errepublika aldarrikatzeko hitzakiarik ere etzaie falta. Tira, horren esperoan segituko dugu. Iruñe, Nafarroako analisia, gure bidali berezia zaren horretan, gaur ez dugu aipatu gabe utziko noski baietz, honezkero fenomeno ez meteorologiko, baina bai artistiko, kultural, ez dakit. Pablo Iglesiasen edabidean ere ikusi dugu Peio Erreparaz azken egunetan. Tira, zer moduz joan da lehen kontzertu zuzenekoa? Bira berezia, aztiek, sakanatik, mundura, guazen zertxo bait ikustera eta ondoren Iruneren analisia entzungo dugu, zetaken,
zuzeneko hain esperoa izan den bira horren hasierari dagokionen. Etxe jaunak iesi argitan Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan Halako nebulosa batean murgiltzeko aukera ematen du honek, ezta? Iruñe, ez dakit, analisi bat, azterketa bat, pentsatzen dut jendetza bai, baina ez dakit zer dakar zetakek, ze badirudi, izan garen hori edo bagaren hori tradizioa berrasmatuta, baina mantentzeko helburu horrekin. Hau nola koktel hau borobilduta dakar, Reparaz jaunak? Bai, bueno, azteko ezatea aipatzea bira hasiera izan dela, Nafarroan izan bertzuela, ze Aralarko daman entzuten ari garen abesten esaten duena, Aralarko dama erori baldin bada, Nafarroan izango da, sakanagatik datoz, Nafarroatik, eta hori dela eta aipatu izan dute elkarrizketa ezberdinetan, Nafarroan hasi bertzei dela, 3 egunetan, bete-beteta egonda totema, eta aipatu duzunari erantzunez, eskaintza desberdina, elektronika hutsa, eta elektronika, hemengo pertsonai mitologia, soinuak, instrumentuak erabilita. Orduan, nire ustez, ia kontzertu gehienetan egon naiz, Iruñan egondako kontzertu gehienetan, egia da asko gustatzen zaidala ze proposamen artistikoa egin duen, eta nik proposatzen dizuet, benetan posible baldin baduzue, zetaken kontzertu batetara joatea, ze kontzertu bat baino gehiago, esperientzia bat da. Eta gozatu, ez egon hitz egiten ondokoekin, mesedez, gozatu. Bertan murgildu, ezta? Akaso erautzi, arropa eta danadalakoaz eta sustraietara, jotzeko gonbitea badau, ez? Bestelako esperientzia bat bizitzeko eta pixka bat barne bideia bat ere ekar dezakena, beti ere esagun zen olako edari edo bestelako hartzen duzun, horrek ere modulatu dezaketira. Iruñe plazer bat, gustora izan zinen beraz, gomendio, ezta? Gainerakoi zetak ez galtzeko. Hau diot, Gorka Urbizuk alako kompetentzia ere ekarri dio, badirudi Lekunberri Aralar bueltan egonik ere, ez dakit, Oteizaren bideare ez ote duen jarritu nahi izan, Gorka Urbizuk, Peio Reparazena berriz, ez dakit, nola alderatu ditzakegu bi hauek? Bueno, biak artistak dira eta euren proiektua landu dute, proiektu oso desberdinak, proposamen artistiko desberdinak, eta orduan ikusleek aukeratu dezaten zein gustatzen zaien gehiago, zein doan gehiago eurekin, baina biak onak bezain primerakoak dira. Bezain nafarrak gainera, tira. Beraz, Urbizuren eskaintzarekin akaso desazeleratzeko aukera bat badugu, eta Reparazekin berriz akaso barne bidaia, baina azeleratzeko zertxo bait ere bai. Iruña Astitz, mila esker. Beste behin ere, geure Nafarrako bidali berezia, geure altxorra, eta behar denean, gainera, hautagaitza aurkeztuko duena, Nafar Errepublika horretarako dakizu gure bozka baduzula, konta dezakezu horrekin, geure Errepublikaren alde, noski baietz. Zuei Gabon! Etxe jaunak iesi argitan Adarraren deia talamien kantuak debekatuta Nafarroan haren izenean Baseliza bat eraiki dute giharretan Aztuko badira kantuak argaso kontakizunak Aragarko da melodiko bada
C'est nous qui brisons les barreaux, les prisons, nos frères. Eta ikusten duzue, mundu gerratean nahi zuzen ere erresistentziako ikurri izan zirenak Frantziak heroi hauek omendu nahi izan dituela eta ekitaldi gorenena egin dutela, baina zer esana eman du noski baietz Macron bertan izan da. Bach est comme le cours d'un fleuve. Elle est mon meilleur remède lorsque mon âme souffre de maux inconnus. La première fois que nous nous sommes rencontrés, c'était fin 1934, au cours d'un gala qu'organisait chaque année le comité de secours pour l'Arménie. J'avais à peine 22 ans. Du lundi jusqu'au samedi pour gagner des radis. Quand on a fait sans entrain son boulot quotidien, subit le propriétaire, le percepteur, la boulangère, et trimballer sa vie de chien. Le dimanche vivement, on file à nos gens, alors brusquement, tout paraît charmant. Il est 1h du matin, je suis fatigué. Demain, je me lève à 6h. Je te serre avec douceur dans mes bras et je t'enivre de mes baisers. Eta ikusten duzu orain arte errelatoa, ikusten duzue nazismoaren, erresistentziaren, fascismoaren aurkako borroka. Macronek berak nahi izan du ekitaldiaren ikurri izan? Baina ongi etorria etzen ere izan da, izan ere Le Pen bera, badakizu eskuin muturraren burua bertan izan dela. Hau zaizu pixka bat bitxi egiten? Historique, le 4e depuis qu'Emmanuel Macron a accédé à la présidence de la République. Nos reporters sont sur place pour vous faire vivre cette cérémonie. Anabasa politiko honetan zein ote da, zein gero eta zailagoa da. Are gehiago, Palestinan gertatzen ari dena tartean izan da, baina izue, Ukrainako gerra ere tartean da. Soldaduak bidali nahi ote ditu Macronek, zergatik ari da Putini buruz hain airoeski hizketan. Gerrate bat espero ote dute? Tira, ez du, kezkatu nahi, baina guzti honetan zerbait atzean egon badagoela eta kezkarako iturri dela, ez dugu eskutatuko. مساعدات على غزة الآن مباشر طيران يرمي بعض المظلات. Ikusten duzue, giro berezi honetan Macron, Ukraina eta Putini begira eta bien bitartean Palestinan, Jordaniatik laguntza aire bidez. Zenbaitzuk uste zuten ez zela posible izango? دولتين عربيتين من دولة الإمارات العربية ومن دولة قطر وأيضا كان عندنا مشاركة من 3 دول أجنبية. Jordaniako agintariek honezkero aurreratutakoa ikusi nola gauzatu den milaka baitira, Gazako zerrendan harrapatuta, honezkero masakratuta bai, baina orain goseteak eta gaixotasune jota. يا عم تخافش اللي بقرب بتاخد بالراحه اللي بقرب بتاعت يا ولد وانا بمنشطه ما حدش يقرب هذا رز بصريش ايش ولا قدره حليب بسكوت والله العظيم عاملين حسابهم اللي يقع في الميه دير بالك في ادويه يا اولاد نسكافيه وشوكولاته شوف لا مقلوبه مع جاز طلع لي واحد مليون طلع له لا وش مقلوب ها والله جايبين بس كنت بحبها عندي فرجيني يا مان فرجيني 3 تمرات في 3 تمرات هذا ايش مناديل تمردين هذا خلاص ضب Selekzioa partatzearen leia, Euskal selekzioa nortasunaren deia, gure selekzioa munduari begira, Euskal selekzioa gureak dira, gure selekzioa
Gizuegu beti Euskal Selekzioaren alde, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako Euskal Selekzioa, Hego Euskal Herriko Euskal Selekzioa, lurralde guztiak batzen dituena, diaspora barne, tira, Euskal Selekzio digitala nahi duzuena, baina gu beti alde, edo nolare badakizue musikazale borrokatua garela saio honetan, eta ez dugu aztuko, realak izugarrizko norgehiagoka garrantzitsua duela gaur, eta Gipuzkoa hitzeiteko aitzakian gizonezkoen futbolaz segituko dugu, baina gaur gainera, tira, izango dute halako indar berezi bat? Kaixo dan hori, hemen gauz Xabi eta Aitor. Kaixo. Gure lokalian, Zutagarren lokalian. Eta ikusten duzue, prest izan direla egunotan, eibartar hauek, eta gaur, anuetan, Zutagar badakizue, jotake, irabazi arte. Jakizue, asteartean gu egon gorala Reala animatzen, futbol zelaian, eta espero dugu zuek gu animatzia. Jotake irabazi arte. Asteartera arte. Gauzak honela, badakizue geurea ere izaten dela, ona, baina bukaera izaten duena, egunero, badakizue, kolpez kolpe antenatikat, informazio zerbitzua, esoikoa, baina fidagarria, badakizue sare sozialen eta telebistaren arteko zubilan hauek, eta umore ukitu azidua gogoko ditugula, eta biurrikeriak egitea ere bai. Tira, esandakoa, gaurkoaren amaiera heldu da, baina bihar gehiago bitarte horretan badakizue, musika kontuetan Euskal Herria zuzenan badela Euskal Herriaren luze zabalean, bizirik den Euskal Herritarren eta herritarra den festival hori. Aurtengoan ere, hitzordua, honezkero ateioka, eta hasi dira, aurtengo karteleko taldeen izenak aipatzen, Euskal Herri osotik eta atzerretik ere, beste behin ere, lehen lerroko musika taldeak, esperientzia ezin hobea, ez bazarete inoiz bertan egon, gonbitea, joan, eta gutxienez bizitzan behin, izan Euskal Herria zuzenean. Gabon pasa, eskerrik asko, gero arte. She's